Guri gertatzen zaiguna da askotan, bigarren eta askotan hirugarren itzulpen baten zain egon behar dugula, ezta? Lehenengo gazteleraz eta gero gazteratik ingelesera eta hortik beste hizkuntza batzuetara hor. Eta beste literatura batzuekin konparatuta, azkenean bihurtzen da idazlea berak izan behar duela bere ordezkari, bere enbasadore. Eta horrek desabantailan jartzen gaitu beste sistema literario batzuekin konparatuta, dauzkatela askozaz azpiegitura indartsuagoak, diru gehiago eta presentzia handiagoa. Eta presentzia handiagoa izateak ez du esan nahi kalitate hobea danik, azken batean da ideologia kontua. Eukin nuen fase eskor bat, eta orain askozaz baikorragoa naiz eta batez be teknologia berriei begira. Nork esango zuen euskara irakur zitekenik Japoniatik berehala, hola, begi kliskada batean, eta hori sareak lortu du. Orduan, ez dakit. Igual sareak aukerak emango dizkigu sare horiek sortzeko, sare alternatibo horiek. Kurioso iruditzen zait nola Euskal Herriko literaturaz ari garenean, normalean estatu literaturari kaso egiten diogula, eta geografia aldetik horrek badu zerikusia eta nolabaiteko garrantzia ere. Azken batean, gazteleraz idazten den horrek izan badu eragina eta oihartzuna gurean, ezta? Baina ez gara bakarrik estatu barruan bizi, hau da, Europar Batasunaren barruan gaude eta horrek badu eragin bat. Eta alde horretatik joko nahiko nuke, ezta? Gaur egongo euskal literatura ulertzeko orduan zeri erantzuten dion, estatu ikuspegi batek edo Iberiar ikuspegi batek ez dituela erantzun guztiak emango. Eta testuinguru Europar eta inkluso esango nuke mendebaldeko testuinguru batek askozaz erantzun interesgarriagoak emango lituzkela eta are aberasgarriagoak ere. Kontuan izan behar dugulako Euskal Herriak betetzen duen tokia oso konplexua da, eta alde horretatik baditu loturak Irlandarekin. Irlandako literatura aztertzen hasi nintzanean, beti erabiltzen zuten adjektiboa zela anomalo. Irlanda beti da anomalia bat, Europan, munduan, eta Euskal Herriari gauza bera gertatzen zaio. Ez nago ados anomalia horrekin, iruditzen zait oso ondo erakusten dutela, gaur egun globalizazioarekin ari garenez eta zer gertatzen ari dan, ez bakarrik gurean, baizik eta inguruko herrialdietan ere. Eta horregatik iruditzen zait interesgarria konparazio horiek egitea, ezta? Irlandak jaso dituen kritikat eta laudorioak nolabait badute zerikusia Euskal Herrian jaso ditugun laudorio eta kritikekin ere. Badukate Atzaga, baina referente bihurtu dira azkeneko urteetan, demagun Kirmen Uribe bat, Bilbao, New York, Bilbao, novela horrek oihartzun handia izan duan, bere poemek ere, Arkaitz Kano, Twiste izan da han oso liburu laudatua, eta oso gaur eguneko liburua da. Eta gero interesa daukat ere emakumezko gaietan, eta itzulegin izan dira emakumezko idazleak ingelesera ere. Orduan badauzkate bere bi plano horiek.